Buelta gaitezen gure jatorrizko helburura. Jatorrian genuen helburua zen atomo hidrogenoidearen energia mailak eta autofuntzioak aztertzea. Eta horren kasu partikularra zer esanik ez da hidrogeno atomoarena. Bueno, atomo hidrogenoidean nukleoan daukagun karga, zenbaki atomikoa, zeta dugu, beraz honen karga dugu zeta bidere. Eta momentuz kontsideratuko dugu honen masa oso handia dela, infinitua dugula, beraz ez dela mugitzen, eta hori bai, naiz eta zenbaki atomikoa zeta izan, bakarrik daukagu elektroi bat bakarra, beraz gorputz bakarreko problema daukagu. Zeta bat badugu, orduan hori izango dugu hidrogeno atomoa. Orduan, zer esanik ez, kasu honetan badakigu zein den elektroi honek nukleoak eraginda jasatzen duen energia potentziala. Kulonbiarra dugu, minus bat zati lau pi epsilon azpi 0, zeta ekarratu zati r. Zentrala dugu, orduan garatutako tresneri guztia aplikagarria dugu. Autofuntzioak, zer esanik ez, L karratu, LZ eta Hamilton daren aldibereko autofuntzioak izango dira, eta izango dugu R-rekiko menpekotasuna ematen duen ekarpen bat, N eta L zenbaki kuantikoen funtzioan izango ditugunak, N hori zuzenean Hamilton darrekin lotuta izango dana, eta gero bestaldetik harmoniko esferikoak L karratu eta LZ-aren aldibereko autofuntzioak. Aurreko atalean ikusi dugun bezala, baldin eta definitzen badugu U funtzioa hau, R-rekin era honetan lotuta dagoena, U funtzio horrek betetzen duen Schrodingen ekuazioa era honetan jar dezakegu. Orduan, efektiboki nolabait U funtzio horrek betetzen du dimentsio bakarreko Schrodingen ekuazioa. Beraz, gure hiru dimentsioko problema dimentsio bakarreko Schrodingen ekuazio batera eraman dugu aprobetxatuz sistema honek duen simetria zentrala kasu honetan, bai? Eta hori bai, U horrek nolabait jasatzen duen potentzial efektiboa guzti hause dugu, bai? Ikusten duzuenez, hau ez da erraza, ez da konstantea eta nahiko, bueno, nahiko zaila, honen itxura nahiko zaila dugu. Baina, bueno, gauzak honen ebazpen zehatza egin baino lehen eta zeintzuk diren autofuntzioen adierazpenak eta autobalioak egin baino lehen, lehenengo bai, zehose kualitatibo bai esan dezakegula, bai? Eta lehenengo interesante izan daiteke potentzial efektibo horren irudi bat egitea. Eta hori da egingo duguna. Bueno, lehenengo eta behin, egingo dugu potentzial efektibo horri dagokion grafikotxo bat. Grafiko harin bat. Jarriko dugu, hause dugu, energia potentzialaren grafiko egingo dugu, hemen jarriko dugu energia potentzial efektiboa, eta hemen R-ren funtzioan. Bueno, ikusten dugu zuenez, bi ekarpen daukagu, energia zinetiko ortorradialekin lotuta duguna, L karratuarekin lotuta duguna, hause positiboa dugu, eta basati R karratu bezala doa, beraz, olako gauza bat daukagu. Positiboa, basati R karratu, R0 denean infinito, R infinito denean 0 zijoa, hause dugu lehenengo ekarpena. Lehenengo ekarpena, hau, H barra karratu L, bider L gehi bat, zati, bi, M, R karratu dugu. Gero bezaletik, dugu hause, energia potentzial kulonbiarra, benetako energia potentziala duguna, eta hause olako gauza bat daukagu. Negatiboa, minus bat zati R bezalako dugu. Beraz, hemen dugu, minus bat zati laupi epsilon azpi 0, zeta ekarratu zati R. Bueno, ordain egin behar dugu bien batura. Bueno, bien batura egiterakoan gauza bat kontutan hartu behar dugu. R oso txikia denean, zeinik irabazten du? Basati R karratu bezala doana. Eta R oso handia denean, zeinik irabazten du? Kontrakoa, honek. Orduan, R oso txikia denean, honek irabaziko duenez, hemetik etorriko da. Infinitotik etorriko da. Bai, zeroran txikiagotzen hori bai, baina dana txikiagotzen doalako, baina honek irabazten du. Gero aldiz, R handia denean, honek irabazten duenez negatibo izango da. Beraz, bi hauek lotu behar ditugu. Beraz, aterako zaigun gauza, olako gauza bat izango dugu.
olako funtzio bat izango dugu. Beraz, bueno, ja badakigu nolakoa den energia potentzial efektiboaren irudia. Orain zer esanik ez, Schrödingeren ekuazioen ikustarazpen kualitatibo bat egin genuen bezala hemen erabilitako argumentu berdinak erabil dezakegu. Zer esanik ez, eduki behar dugu zein den autobalioa. Beraz, ez dakit, demagun oinarrizkoarik egin ari garela, zer esanik ez minimo hauze baina handiagoa izan beharko da, eta demagun egoera lotu bat dugula eta energiaren balioa, oinarrizkoa den energiaren balioa, jarriko dugu holan, E0 hori, olakoa dugula, bai? Orduan, hau izan da, hemen gogoratzen baduzue, badaukagu bi puntu oso importanteak direna. Ebakidura bi puntu hauek. Energia potentzial guzti hau izan da, eta bi puntu hauek. Ze puntu horietan ze gertatzen da? Inflexio puntuak ditugulako. Orduan, puntu hauetan inflexio puntuak ditugu. Gero, bestaldetik, ze gehiago? Bestaldetik, badakigu, hone U nola definitua dagoen bezala, U horrek bete behar duen muga baldintza zeroan, UNL hori R berdin zeroan, zero izan behar dela. Ze bestela, benetako funtzioa R infinitora joango zitzaigulako. Orduan, hau dugu daukagun muga baldintza. Orduan, hori kontutan izan da, hemetik hasiko ginateken, eta daukagun energia potentziala efektiboa hause positiboa izan da, hementxe daukagun, alde honetan daukagun bigarren derivatua, daukagu positiboa, beraz, olako gauza bat izango genuken positiboa. Hemen, aldiz, puntu honetara heltzerakoan, ja, inflexio puntua daukagu. Beraz, hemen aurra eta hemetik aurrera ganbila bihurtzen zaigu. Hemen ere beste inflexio puntu bat izango dugunez, tartean izango dugu maksimoa, jarriko dugu hemetik adibidez, gauza kualitatibo bat egiten ari garelako, eta hemen berriro inflexio puntu bat, beraz, hemen berriro aurra bihurtzen zaigu. Eta horrela jarraitzen du infinitorantz, eta R infinitoa denean, zerorantz joan behar du. Beraz, gure uin funtzioa, behintzat oinarrizkoa den uren itxura, olako gauza bat izango genukeen, ez? Gero, beste egoerak itzikatuak aztertzerakoan, hemen oszilazio gehiago aterako lirateken. Bueno, beraz, gure lehenengo hurbilketa egiterakoan, behintzat ja atera dugun olakoa den uin funtzioak izango duen itxura. Ikusi dugu baita zein den energia potentzial efektibo horren duen forma, eta horren arabera, zer esanik ez, uin funtzioak izango ditugu. Interesantea da, hau, zerotik pasatu behar dela, derrigorrez, honek duen muga baldintza hori dela. Eta ze U hori benetan ez dalako uin funtzioa. Uin funtzioarekin dago lotuta. U hori dugu benetako uin funtzioa dana, behintzat errekiko ekarpen ematen duena, zati R. Orduan, klaro, hau infinitorantz joango ez denez, orduan, bider R egiterakoan, orduan, derrigorrez, hau infinitorantz ez joateko U hause zerorantz joan behar duelako. Joan beharko du, bai? Ze bestela, hau zerorantz ez badoa, orduan, hau zerorantz ez badoa, orduan, R hori infinito egingo litzatekelako. Bueno, hori alde batetik. Gero, egingo duguna izango da beste hurbilketa bat, beste itxura nolakoa den aztertzeko, zera egingo dugu? Aztertuko dugu zein den bai R txikia denean duen forma eta R oso handia duenean duen adierazpena. Bi limite horietan aztertuko ditugu hementxe daukagun Schrödingeren ekuazioa. R zeroaz doanean eta R infinitorantz doanean. Zer esanik ez, hementzako ekuazio oso zaila da, energia potentzial efektiboa zaila duelako, baina bi limite horietan geratzen zaigun adierazpena asko errazagoa dugu, eta orduan bai, zerbait nahiko erraz egin genezaken, eta horrek ere informazioa ematen du, horregatik pena merezi du. Bueno, lehenengo, gauzatxo bat, gero beste aldera eramateko. R 0 denean, ze esan nahi du, R 0-rantz eramaten badugu,
edo R lehengo infinitorantz eramaten badugu, zer esan nahi du? Bi ekarpen hauek anulatuko zaizkigula. Beraz, geratuko zaigu oso simplea. Eta R0-rantz eramaterakoan, bakarrik geratuko gara gehien ematen duen ekarpen honekin. Vale? Bueno, ordan lehenengo hasiko gara R infinitoko ekarpenarekin. Edo azterpenarekin. Aztertuko dugu lehenengo segertatzen den uin funtzioarekin R infinitorantz dijoanean. Bueno, R infinitorantz dijoanean, geratzen zaigun Schrödingeren ekuazioa, nahiko erraza dugu, era honetan jar dezakegu, dana biderkatzen badugu 2m zati h barra karraturekin, gehi 2m zati h barra karratuarekin. Hemen daukagun energia hori da negatiboak ditugu, ze egoera lotuak aztertzen ari garelako, orduan NL horiek negatiboak ditugu, egoerak aztertzen lotuak, eta orduan kasu honetan geratzen zaigun uin funtzioa da hau aztertzea oso simplea dugu, beraz hau jar dezakegu minus k karratu bezala, eta negatiboa dalako. Beraz, bigarren ordeneko ekuazio diferentziala koefiziente konstantea duena, beraz, hemetik ateratzen diren emaitzak dira esponentzial errealak ditugu, eta era honetan guzti hausek minuska karratu bezala definitzen badugu, geratzen dana da a eber minus k r gehi b eber kr. Gertatzen dana R infinitonaz denean ez esplotatzeko, ekarpen hau derrigorrez B0 egin behar da, ze bestela esplotatu egiten du, eta beraz, geratzen zaigun adierazpena holakoa da. Beraz, badakigu nolakoa den uin funtzioa R infinitua denean, esponentzialki txikiagotzen da. Eta geratzen zaigun berredura hori, K hori, energiarekin egongo da lotuta. K hori, daukagu 2m NL den balio absolutua zati h barra karratu. Bueno, hau da, beraz, badakigu nolakoa den R infinitorantz doanean uin funtzioaren adierazpena. Aztertu dezagun beste limitea. Hau dugu lehenengo limitea eta orain beste limitea. R0-rantz doanean. Bueno, R0-rantz doanean geratzen zaigun ekuazio pizkat zailagoa da, ze koefiziente konstanteak ez dituelako, eta era honetan geratzen zaigu. Berriro egiten duguna da, gauza bera egiten dugu dana, bider 2m zati h barra karratu biderkatzen badugu, geratzen zaigun Schrödingeren ekuazio, eta bakarrik geratzen bagara energia zinetiko ortorradialekin energia potentzial efektiboan, geratzen zaigun adierazpena hauxe dugu. L bider L gehi bat, zati R karratu UNL. Zero. Zeka honek duen baita beste ekarpenak, honek duen ekarpena besteek baino handiagoak izango direlako. Orduan, honek hau ez da koefiziente konstante duna, orduan hemen saiatuko ditugu olako funtzioak saiatuko ditugu. Olako R ber S bezala doazenak kontutan izan da hemen hau basati R karratu bezala doala, orduan R ber S-ren proportzionak diren uin funtzioak saiatuko ditugu. Hori egiten badugu, orduan hemen txekeratzen zaiguna da, bigarren derivatua S ken bat, RS ken bi, da L bider L gehi bat, zati R karratu, RS. Bueno, RS zati R karratu, orduan hemetik geratzen zaiguna da, ikusten duzuenez, RS ken bi, orduan hau beste honekin joaten da, eta honek ematen digu zein den S bete behar duen erlazioa. Hau plus geratzen zaigu. Beraz, S bete behar duen erlazioa ondorengoa da L-rekin lotuta dago. Da L bider L gehi bat. Hau da S bete behar duen erlazioa. Eta erlazio honetatik bi posibilitate ditugu.
bata da, bata dugu. S izatea L gehi bat, eta orduan kasu honetan funtzioak izango dira, ateratzen direna izango dira R ber L gehi R baten proportzionalak, eta gero beste posibilitatea dugu S izatea minus L, eta orduan uin funtzioak dira R minus Lren proportzionalak. Zer gertatzen da? Hementxe hau ezinezkoa da. Zergatik? Ez duelako bete behar duen muga baldintza. Hau zeroan infinitoaz dijoa, ez doa zerorantz, beraz ez du betetzen. Aldiz hau bai, hau ondo dago. Beraz, honekin lotutako R-ero, benetako uin funtzioa, izango litzateke R zerorantz doanean, bai izango genuken R ber Lren proportzionala, beraz, konstante bat, C konstante bat, bider R ber L bezala. Beraz, zerorantz doa eta olako formarekin. Beraz, atera dugu zein den adierazpena R0ko limitean, eta ikusi dugu zein den honek duen menpekotasuna L-rekin, ez? Zenbat eta L handiago izan, claro, geratzen den ekarpena, funtzioa gero eta txikiago izango dugu, ez? R txikia denean, orduan zenbat eta berredura handiago izan, honen ematen duen ekarpena gero eta txikiago izango dugulako. Beraz, egin dezakegu L-rekin azterpena, baina hori ere egingo dugu, utziko dugu baita hori gerorako. Bueno, aztertu dugu bi limiteak. Zer esanik ez, gure helburua da aztertzea uin funtzio osoa eta ateratzea uin funtzio orokorrak bete behar duen hementxe daukagun ekuazio, Schrödingeren ekuazioan, azterpen zehatza aztertzea eta baita ateratzea egoera lotuak baditugu, energiak, energin barioak diskretuak izan behar dira, zeintzu diren honen barioak. Bueno, kasu honetan, zuzenean egingo dugu, hartuko dugu emaitza. Zuzenean daukagun emaitza hartuko dugu. Eta hori da, emaitza da Laguerrek garatutako emaitza bat. Hau ze dugu Laguerre, da matematiki frantziarra, 19. Mendekoa, da Hermiteren garaikidea, Frantzian hainbat matematikari atera dira, Fourier, Lagrange, Laplace, hainbat matematikari, oso gauza aipagarria du. Berak aztertu zituen hemetik ateratako funtzioien ekuazio diferentzialen emaitzak, ze ateratzen den ekuazio diferentzial, Laguerren ekuazio diferentziala dugu, eta guk egingo duguna izango da jasoko ditugu zeintzu diren ekuazio horretatik ateratzen diren emaitzak. Eta emaitzak ondorengoak dira. Lehenengo behin aztertuko dugu zeintzu diren egoera lotuak. Eta egoera lotuen adierazpenak hauetzek dira. Minus M, beraz, autobalioen adierazpena holakoa da. Zati, bi, lau, pi. Ez dakit ezaguna egiten zaizuen, baina hau da borren berdinak, borren ekuazioen edo borren autobalioen berdinak. Hidrogeno atomoan ekuazio diferentziala batzita gero ateratzen diren autobalioak da borrek ateratakoaren berdinak. Zer esanik ez berdinak izan behar dira. Zer azken finean borrek azaldu zituelako hidrogeno atomoen espektruak, ez? Nolabait berdinak izan behar dira, baina eske lortzen dira honetan ere. Hemen ikusten duzuenez, agertzen den zenbait kuantiko bakarra N dugu, energian agertzen den N. Baina badago, izkutuan badago L-rekin lotura bat. N hori, derrigorrez izan behar da L baina handiagoa. Bai? Orduan, ja badaukau, eta N hori, hemen agertzen den N hori, da zenbaki naturala izan behar du, eta lehena daukagu batetik aurrera. Batetik aurrera. Beraz, hauek dira autobalioak. Zeintzu dira autofuntzioak? Jarraiko dugu oraintxe zeintzu diren autofuntzioen adierazpenak. Autofuntzioak jarriko dugu ez urena, baiz eta ja zuzenean
R-ena jarriko ditugu, daukagu alde batetik, hemen, bueno, normalizazio konstante bat. Gero daukagu hemen A0, zati R, zati Z, baita beste konstante bat. Gero daukagu beste, bi Z, oda, zatitan separatuta agertzen zaigu, eta gero ikusiko dugu bakoitzak duen. Gero hemen daukagu eber minus esponentziala, n-a0, eta gero azkenik agertzen dira, hauek dira n minus l minus bat graduko Laguerreren polinomio elkartuak ditugu. Bat, eta hauen argumentua da 2z zati r n a. Bueno, A0 da borren erradioa, jarriko dugu zein den beraren adierazpena. A0 da oinarrizko egoeran egonik, borren ereduan ateratzen den elektroiak duen erradioa. Eta oinarrizko egoeran, honek duen balioa, jakitea, zer esanik ez, zenbakizko balioa jakitea oso importantea dugu, bai? 0,5 Armstrong dana. Baina, bere adierazpena, agertzen den konstanteen funtzioan, hause dugu. Bueno, hauek dira, beraz, autofuntzioak. Autofuntzioek agertzen dira Laguerreren polinomioen funtzioetan. Bueno, oraindik geratzen zaiguna eta hurrengo atalerako utziko dugu hauek aztertzea, honek duen autofuntzioek dituen itxura hause aztertzea. Eta Laguerreren polinomioak duten baita forma aztertuko dugu. Vale? Baina hori utziko dugu gerorako. Baina, printzipioz, pauso honetan, zer da lortu duguna? Lortu duguna izan da, autobalioak, lortu ditugu baita autofuntzioak, non Laguerreren polinomioen adierazpen funtzioetan adierazten diren. Hurrengo pausuan egingo diren izango da, hau hobetu ezagutu, ze itxura duen, ze zatitan, ea benetan R0 eta R infinitoko ekarpenak bat atozen lehen azterutakoarekin, eta ze adierazpen grafikoak dituen.